Oraintxe bertan, La Paloma taldea hautatuko nuke. Azken aldian estiloko taldeak entzuten ditut, ezakite Monte Perdido, Carolina Durante, Triángulo de Amor Bizarro eta La Paloma haien artean dago ere, eta azkeneko, urte honetan, 2023an atera dute azkeneko diska, todavía no, eta nahiko engantzatuta nabil, orduan La Paloma hautatuko nuke. Disko batek eramaten dago gehiago nire haurtzarora, eta horregatik hautatu dut Oskorriren Katuen Testamentu, Betidanik etxean entzun dugun diska delako, eta oraindik ere gaur egun gustatzen zaidalako. Oskorriren beste diskak ere disfrutatzen ditut, baina Katuen Testamentu esango luke dela egin nuen lehenengoa, entzun nuen lehenengoa. Esango dut, Hiuz taldea ipatuko dut, dela Iruñeko talde berri bat, horla nahiko freskoa, musika freskoa, eta baita ere, La Palomaren aditik, bizka bat estilo horretatik ezakit Thatchers eta olako estilo ezakit britaniko klasikoagotik edo. Hiuz, esango nuke, Hiuz taldearen egun honak. Sexy Zebras taldea hautatuko dut, baitere azken aldian nahiko engantzatuta nauka. Eta Tonterias abestia aipatuko nuke, letraren harira, ze nahiko kotidianoa den gai bat lantzen du, maitasun harremanak edo, baina, ezakit, azaltzen du nola maitasun harreman hauek askotan biziatzen ditugun, eta nola askotan ahazten dugun pertsona horrekin gaudela maite dugulako, ez? Eta horregatik hautatuko nuke. Bauka esaldi bat, niretzako oso esaguratsua dela es mucho más fácil amarte que odiarte. Hain Dualde, aipatuko nuke. Txikitako kutxun horietako bat da, baina gaur egun berreskuratu dudan horietako bat. Aitak kotxean jartzen zigun beti. Hain Dualderen zuzeneko diska bat dauka. Eta hori oso sartuta daukat, ezakit, burmuinean oso txikitatik. Eta uste dut Hain Dualde dela artista bat oso erromantikoa, oso ahots goxoa duena eta ezakit, liluratuta dauka egiaz. Nik musika batez ere streaming bidez entzuten dut gaur egun, logikoa den moduan, uste dut guzti sartua dagoela, baina egia da ez dakit gustatzen zaidalako edo beharragatik kotxean CD-an entzuten dut, oraindik, ze nire kotxeak ez dit beste aukerarik ematen, eta orduan, baina CD-ak erostea asko gustatzen zait, eta edukitzea, ezagit, kolekzionista moduan. Eta viniloak ere bai, etxean viniloak entzutea asko gustatzen zait, orain dela gutxi erosi nuen gaina nire gelan, nire viniloak entzuteko aparatua, eta gustatzen zait erostea baita ere. Nik asko disfrutatu nuen, behin jodut bakarrik, Kafe Antzokian, Bilboko Kafe Antzokian jotzen. Niretzako berezia da, ni Bilbon bizi naizelako, eta gainera baita ere nire taldeak, Eskabideanek ere harreman handia du Bilborekin, Punch Recordsekin eta inguruko jendearekin. Orduan guretzat oso berezia da Bilbon jotzea, eta Kafe Antzokia txapo. Egia da, kontzertuak ikusteko toki handiak disfrutatzen ditu dela edo azpiegitura formalagoa edo konformatuagoa daukaten tokiak disfrutatzen ditu dela, baina niretzako entzule gisa edo disfrutatzeko toki txikiak maite ditu dela. Adibidez, esango dituzke, Iruñeko Aitzina Taberna eta Txantreakoak Elarre. Niretzako dela oso mitikoa eta asko disfrutatzen dut oraindik. Kostatu zait, galdera honen erantzuna pentsatzea, baina ez dakit ze arrazoirengatik kontzertu bat daukat gordea nire buruan betirako, eta izan zen Barainaingo jai batzuetan, ez dakit ze urtetan, baina 15 urte izango nituen edo, nerabea nintzen, eta Arkadaren kontzertu bat izan zen. Eta gogoratzen dut niretzako izan zela brutala. Lehenengo hilaran egon nintzen hor, nukaera arte, eta asko disfrutatu nuen. Uste dut hau dela gehien kostatu zaidana erantzutea, baina uste dut, ez dago ziur, baina uste dut izan zela Piperrak taldearen Arde Ribera. Ze, nik talde hau 6. mailan ezagutu nuen, lehen hezkuntzako 6. mailan nengoenean, gogoratzen dut autobusean eskolara bidean
abesten genuela a todo trapo, eta uste dut hainbeste engantzatu nintzela behar izan nuela diska erosi. Ez da hain zaila niretzako, ordaindu nuen azkeneko kontzertuan erosi nuelako, eta izan zen Aiko el Gruporen totalmente en serio, viniloa.